Gabon, Joseba Barandiaran. Eixo, Gabon. Eta Gabon, Adrian Zelaia. Gabon. Jarraitu dezute Ainhoa Etxaide zuek ere, azpimarrarik egin nahi zeniokete. Ba, niri atentzia gehien deitu dian esaldia izan da, guk ez daukagu botererik. Hori aitormen oso eskertzekoa da. Eta kontua da, kaixo, bestalde esan du krisiaren konponbidearen nolakotasunak ere eragina izango duela gero zer gertatuko den, baina nik badaukate bere diskursuarekin horrelako déjà vu moduko impresio bat, ez, esatea. Bueno, greba bat sindikatu batek ere egiten duenean zertarako egiten du, esan nahi dut, enpresa mailan ze jarrera defendatzen du sindikatuak, autonomia erkidego mailan ze jarrera, estatu mailan ze jarrera, eta Europa mailan ze jarrera, ze azken finean, gure arazo ekonomikoak asko izanik ere, alor horietako bakoitzean, ba, erantzun posible batzuk dituzte, eta iruditzen zait, autonomia erkidegoan edo Euskal Herrian greba bat egiteak berak, ez dakit oso ondo zeri erantzuten dion, baina ikusten dut hainbat zulo uzten dituela, konparazio batera, Kantabrian edo Aragoin egingo ezten greba horrekiko, ba, horrelako irabazpide ikaragarririk ez diot ikusten. Eta aldiz, boterea ez izanik ere, oza, botere horri non eta nola eragiteko proposamen zehatzagoak eskertu genituzke. Lurdesek esan duen hildoan enpresan eragiteaz ari garenean, eta Confebaskekin edo dena delakoarekin, ba, gaurko bilera moduko tokietan, ba, lehendakariari eragin behar zaionean esate baterak. Ez? Baina oso orokorra iruditu zait bestela aipamenetan. Bueno, gure ikuspegi igual apur bat ezberdina da. Bueno, gauza da greba deialdia dela eta, baina nik ustot, bai momentu honetan baten batek esan behar dagoela nahiko da. Baten batek esan behar dago. Nik uste dut oso egoera larrian gagozala, oso egoera kritikoan, eta gagoz zeruti jausitako arrazoiengatik. Baiz eta herri honetan jarraitu diren politikak azken sei urtetan, ba, krisialdia lertu zanetik, nire ikuspegitik desastre bat izan dira. Oso egoera kritikoan gagoz, aurrean dago gauzalako bi bide, krisialdia aurrea dut doian ahala, edo herrialde garatuen artean kokatzeko kokatzearen alde borkatzen dugu, edo bestela geratuko gara azpigaratutako herrialdeen artean. Eta horren bideo batetik edo bestetik joateko oso estrategia diferentea dagoz. Bata da, prestakuntza eta teknologia, eta bestea da kosteak murriztea, argita garbi. Eta bigarren ilotik goiaz, modu edo ezgaitasunagatik, edo batzuen aldetik igual nahitako izango dalako, baina argitak garbi, edo gure erakundeen pasibitateagatik, edo besterik gabe kopiatzen ari garelako Espainian egiten denagatik, baina bide horretatik joaten ari gara, eta gerota gehiago murgilduz. Gerota egoera txarragoan, logikoki, eta gerota eta egoera txarragoan egon gara hemendik aurrera. Apostu eriz dakin, egin behar ziren apostuak ez dira egin, teknologia sustatzeko, prestakuntza sustatzeko, eta alderantziz, kopiatzen ari gara, kopiatu behar ez duguna. Espainiak beste arazo batzu ditu oso diferenteak, barne devaluazioaren bidetik joaten ari da, hemen barne devaluazioak ez dauko inolako zentzurik, eta hala ere, tresna bartinak kopiatzen ari dira, lan erreforma hoien artean. Sartzen ari gara, sartu behar ez ginen gatazketan, reforma finanzieroa, eta lan erreforma bat ez be, eta beste ari, inoke ezen esan gabe. Hori nik uste dut oso luergarria dala, dibidez, enpresarien aldetik, ezin zai, zer leporatu, enpresariei eta enpresarien elkartei, oso logiko gada, ze klaro, alternatiba hoien artean, alde batetik, daukozu, EPE ertaineko, EPE luzeko askundia, teknologia, prestakuntza, eta, bueno, zaila dala, esfortzak eskatzen duena, eta bar, eta beste aldetik, hemendik oso gutxira irabaziak lortzeak kosteak murriztuta Madrilen onartzen da lan erreformari esker, pues argi eta garbi dago zer esango da ben. Ez dut uste euren errua danik, oso logiko da eroen jarrera. Erakunde politikoak eta arduradun politikoen ardura da horreri aurre egitea eta beste irtenbide planteatzea. Baten batek esan behar dago zeo zer, eta inoke herri honetan inoke ez dago ezer esan, eta bueno, sindikatuak badiri, ba sindikatuak, baina argi dago ibilbide aldatu behar dela, baina goitik bera, euneko eunean. Zuk uste duzu nahikoa dela
esan behar dela. Bueno, gaur erakundeak aipatu dituzunez besteak beste Iñigo Urkullu lehendakariak deituta, lehendakaritzan bilera bat egin dute Gasteizko legebiltzarrean ordezkaritzen duten alderdi politiko guztiak. Nahikoa da esan dezuzuk lehen esan behar zela, aurreko egunetan ikusi ditugu diputazioetako ordezkariak bilera tekniko batzuk egiten, hasieran izan zen nolabaiteko ez aurrera ez atzera bat, baina aurrera jarraitu dute bilera hoiekin, gaur beste bilera hau izan da, hau bada nahikoa da esateko modu bat? Bueno, nahikoa da lehen esan dudanean beste kontestuan zegoela. Batez ere, azken sei urtetan herri honetan jarraitu diren politikekin oro har. Baina egia da, nik esan behar dut ziur aski informazio falta nabilela. Esan gura dut, ez da oso ulergarria gertatzen ari dara. Oda, esan duzuen moduan, sei zazpi hilabete krisialdiaren erdian, horrelako ditugun arazoak eukita, egoera honetan, ez da ulergarria bat ere, ez dago proposamen konkretuak, alderdi batzuk, gobernuan, oposizioan, danak dabiz, gai kontzeptu oso generikoak bat besteari leporatzen, ez dakigu benetan eztabaida teknikoak zeitzu diren, edo beste gauza batzuk diren, oso egora raro. Nik pentsatzen dut, nik ezagutzen ez ditudan beste arrazoi batzuk egon behar direla, horrelako dinamikan sartzeko, ez dako inolako logikarik, ez dagoen egoera, era urgentziaren ikuspegitik ikusita, ez epertaineko herria eta alderdien interesak ikusita, ez dut ulertzen egia esan. Dinamika politiko hori ez dut ulertzen. Baran diren zuk ulertzen dezu? Ez, baina iruditzen zait, planoaren araberakoa da, ez? Lan harremanetako erakundeak eta lege nagusiak, Espainiak dituzkigu. Fiskalitatea aipatzen da etengabe baino, zeharkako zergak, beza nagusiki, Espainiatik datorkigu. Pentsioen erreforma bat etortzen iristen bada, eta segura asko iritsiko da, hori ere Espainiatik datorkigu. Horri guztiari men egiten badiozu, gertatzen da Adrianek diona, oso soluzio espainola ateratzen zaizu, ala beharrez. Zergatik, bazuk dauzkazun lanabes apurroiek erabilita, nagusiki ez aurraritzen, bizik eta aldundietan daudenak, fiskalitatea pixkat moldatu dezakezulako, baina fiskalitatea ez da barita magiko bat. Hemen itxasotik ura sarearekin ateratzen aritzeko arrisku hori badaukagu, ez? Eta ikusi besterik ez dago, hiru aldundi, hiru alderdi, dauden lau alderdi nagusi horietatik, hiru bakoitza batean jardunda ere, ezberdintasun ikaragarrik ez dela lortzen azken emaitzan. Seguro asko, egoera oso larria izanik, txoke proposamen bat egiteko garaia da, baina ez dut uste alderdi bakar batek gaur egun ahalmenik duenik hori aurrera ateratzeko, inondik ere, eta seguro asko sindikatuek patronalarekin batera eta gobernuarekin batera eseri barko lukete, diagnosi zabal bat egiteko eta epe luzerako aterabide bat planteatzeko. Eta zuk uste duzu Espainiako legedia indarrean dagoelarik hemen egin dezaketela aipatutako horiek guztiak soluzio espainolaren aurkako nolabaiteko fronte bat, fronte edo irtenbide adostu bat? Egiten ez badute, noski, aterako zaio oso soluzio espainola eta horren baitan dago, akaso guk ez dakizigun datuak egon litzake horratzean, baina euskal fiskalitatea bera ere Brusela itzaki hartuta auzitan egon liteke Madrilen. Ni horrekin ez nintzateke harrituko. Esatea, zergatik erakunde jakin batzuk, herrialde txiki batean gaina daukaten horrelako distorsio almen bat, kanpotik begiratu da, badauelako horrelako ikuspegi bat, ez akaso hori izan daiteke alderdi jeltzalearen kezketako bat. Hombre, erkidu, gauza batzuk, horrengo kontestu politikan gauza batzuk egitea zaila dela, baina beste batzuk ez. Autonomia oso handia dukogu, prestakuntza eskuntza arloan, beste eredu, badakigu ze marko dugu, baina gauzak beste modu batez egiteko aukera asko ditugu. Ikerkuntzan gauz asko egin daitezke. Tresna finanziero egitu, gauza beste modu batez egiteko. Sistema finanzieroak egon behar dan lekuan eta eukitzeko, ez dakugu inolako arazo objetiborik, baina ezke ez dugu euki, ez behar den diagnostikorik, ez Espainiatik datorrenen aurrean interpretazio propio bat egiteko gaitasunik, ez gure egoera ekonomika objetiboa aztertzeko gaitasunik. Inork ez dauki? Nik esango nuke ezetz. Etzan erreixa Espainiako gobernuaren zaseguru aski krisi egoera honetan, edo oso erreixa zan Espainiako gobernuaren zat alderant esango dut krisi egoera honetan Garoña bezalako zentral baten beharrezko tasuna berriz ere azpimarratzea.
Bueno, beharrezkoa ez dela, gaur sekula baino garbiago dago. Espainiako gobernuarentzat dio argumentu bezala. Bai, esan dut, ekoizpenaren ikuspuntutik eta suministroaren ikuspuntutik gertatzen dena da, gobernuaren kredoaren kontrako erabaki bat izango litzakela eta nahi gabe nolabait itxi behar zutela zentrala, ez? Bandator Asierrekin edo zer egiten da komeni denean prozedura aldatzeko eta Bandator Maiterekin ere norbaitek zerbait bidean negoziatu du eta hor ba elkartrukeren batzuk egon. Zergatik zegoen inoiz baino argiago etzala behar? Ez konsumoa jaitsi egin delako eta ekoizpen hori gabe ere ba gure bizitzak berdin jarraitzen duelako, ez da premiazkoa, ez da ezinbestekoa, ez da azak jatera kondenatuko gaituen ezer. Arrian. Bueno, ez nik uste dut gertatu dan izan dela enpresa eta gobernaren arteko negoziazio oso gogor bat eta danak ere nahi izan dabe negoziazioa muturreraino eta hori dela eta apurtu zen momentu baten negoziazioa, hau da, esen akorde batera ailegatu, baina argi zegoen bien aldetik, zegoela konzeptualki borondate bat zentra hori martzan jartzeko, eta arde, azkenean topatu da bide bat hori negoziazio hori berbideratzeko. Aizu, urrearen da galetuko dizuet, galetuko diet urrearen, lehen esan dizuet zerbait eta galetuko diet. Kontatu zen igun Joseba Barandiaran duela ez dakiti pare bat hilabete da izango zen, aste arte bazen, eta azken bi egunetan urrearen prezioak bera egin zuela, azken zer, hogei urtean baino gehiago, olako astakene bat, ez da? Eta, bueno, ari buruz hitz egiten ari ginen, eta gaur Adrianek bidali dit gaurko azpimarra prestatzen ari nitzala, bueno, urrearen balioaren manipulazioari buruzko informazioa, urre papera eta urre urre fisikoaren arteko ezberdintasuna, baina ulertu dudanez elementurik zailena da urre paper eta urre fisikoaren arteko desberdintasuna egiteko beste ekonomia mugitzen diren beste balio batzuekiko, ala? Bueno, edo politikan bezala hemen ere nahi danean nahi dena egiten da, urrearen prezio. Bueno, ikusita azken urteotan finantza merkatuetan gertatu dana, igual hobeto ulertu leike urrearekin gertatzen ari dana. Zor, bi merkatu da, gozata da, merkatu fisikoa, da urrea fisikoki erostiaren. Hauxe ikusten ari garen urrea hau bat ibidez, ez da? Hori ze. Bueno, gauza da, hori, urrea zuzen erostia, eta beste gauza da, urrearekin lotutako aktibo finanzieroak erostia. Eta merkatu hori oso importantea da. Urre zertifikatuak, urrekin lotutako etorkizuneko derivatuak, eta barrez, oso merkatu indartsua da. Eta orduan, urrearen balioa jaitzi zala esaten zanean, bat ez be, horren gainean eragina zan, finantza merkatuaren eragina. Hor, zer getatzen zan izan, gero gindira neurketa batzuk, eta urre fizikoaren presioa jarraitzen zuen igotzen, eta urre finanziero, eta urre papera esaten dana, urre paperaren presioa jaizten. Hori gertatulik bat ez be, futuroen merkatu edo. Urrean egindako derivatuen inbertsioaren bitartez. Orban, ematen dau, inbertsio oso indartsuak egon dire, epe motxera, urrearen presioaren kontra, merkatu horretan, eta susmoak dagoz konkretuki Amerikako banku handiek batzuen, konkretu batzuen inguruan, eta helburua ematen dago solotuta dagoela dolarraren kotizazioarekin. Hau da, badakizuenez, bueno, urrea, jende askori oso gauza arraro egiten zaio, baina urrea ekonomian oso gauza importantia da, ez bakarrik merkantzia moduan, baizik eta referentzia ekonomiko moduan, urrea ezin da fabrikatu, eta orduan epe luzera nolabait ekonomiaren egonkortasunaren referente bat izaten jarraitzen dago. Eta orduan zer gertatzen da, momentu baten urrearen presioa nabarmen disparatzen da dolarraren kontra, hori izan leike oso mesu kaltegarria kapital merkatuaren txat, eta hori antza arrisko hori ekidin nahi da. Eta horretarako apustu horiek egin dira nolabait urrearen presioa nolabait murrizteko aprobat. Ematen dugu. Jo, Britaniarrek badute etxe bizitzari aplikatuta esaira bat, zegi behin esan izuen da, okupazioa jabetzaren 80-90 da. Eta orduan, urrearen kontuan beste horren beste da, urre fisikoa beti izango da, urre fisikoa, eta besteak beste zerbait. Agien horregatik liluratzeak egitu, urreak berez duen bizdiraz, aparte elurde.